Jalgi plazara, Larun batean eman zitzaion amaiera Jalgi egitasmoaren lehen edizioari Laudion Jalgi egunarekin. Umeak izan ziren eguneko lehen protagonistak, 100 haurrek hartu baitzuten parte Jalgiren abestiaren koreografiaren garbaketan. Porrotz pailazoak dinamizatu behar zuen koreografia, baina azken momentuan gaixorik jarri zenez, Martin Bertzok hartu zuen bere lekukoa. Etorri naiz gainera beldur pixka batekin entorren, ze karo, porrotx ordezkatu behar nuen, eta porrotx ordezka ezina da. Baina bueno, Aiaraldeko gazteak ondo portatu dira, eta dantzari onak direla erakutsi dute. Bai hoxe! Antzerkiak ere izan zuen bere tartea goiz partean, kalea horroka tailerraren bidez. Tailer horretan ikasitako antzespen teknikak kalera atera zituzten gero parte hartzaileek antzespen dinamika baten bitartez. Bueno, saiatzegana tailer honetan da pixka bat bufoiaren teknika lantzen, eta baino esango genuke ekintza kamikaze bat moduan, no? Ariketak daude bideratuta sortzea, nolabaiteko energia hori, sortzea bakoitzak pertsonaia bat, sortzea talde pertsonaia bat, talde energia bat. Bueno, nire lehenengo esperientzia izan da antzerkian eta oso polita, izan da oso polita mugimenduan basatuta izan delako, ez? Izan da oso naturala eta oso barrenetatik ateratakoa, ez? Eta orduan oso ondo egin dugu tailertxo bat, 3 ordukoa, gero atera gara kaletara, hori Laudiotorra izanik bizkatxo bat tabu dat, baina egin dugu kalera joan gara, umeekin jolasten egon gara, eta ondo, oso ondo, oso ondo. Bapatean zirkoko kideak ere egon ziren goizean, Pontapa ikuskizunarekin. Hemen egin dugun ikuskizuna Ponetapa da, eta da umeentzako daukagun obra bat, eta kontatzen du ponen urtebetetzea. Bai, ez? Eta hor gertatzen diren komeriak edo. Jende pilo bat egon da, eguraldi ona egin digu. Jende asko egon dela, jende asko gustoa egon da, eta guk ere. Ikuskizun horren ostean Jalgiren ekitaldi nagusia egin zen. Bertan hitza hartu zuten antolatzaileek positiboki baloratu zuten ekimenak eskualdean aste osoan zehar izandako harrera. Nik uste dut balorazio positiboa egin behar dugula. Zaila izan da, nekeza, nekagarria izan da, baina nik uste dut geneuzkan helburu guztien artean bete ditugula haietako asko. Nire ustez lortu dugu Aiaraldeko herriak kulturaz, euskal kulturaz betetzea. Lehenengo urtea izan da, asko egongo da hausnartzeko, ondo atera diren gauzak eta txarto atera direnak kontuan hartu eta planeatu hobeto, lasaiago, eta honek ematen digun esperientziarekin. Jalgi plazara, Paskal ostean, Zilipurdi aurrentzako ikuskizun musikalaz osatzeko aukera egon zen Aldaikorreka plazan. Elizako arkupetan berriz, Aiko dantza taldeko kidek dantza plaza eskaini zuten. Dantza plaza berez modu tradizionalen bazen transmisio ematen zen funtzionara bera, dantzen funtzioa zen harremana, ez? Orduan, harremanatzeko dantzan egin behar zen, neurri baten gaur egun, harremanatzeko aukera asko daude, baina dantza plazak mantentzen du hain zuzen ere oraindik funtzio hori, ez? Harremanetarako gunea, musika entzuteko gunea, eta baita ere alde batera gure urduritasuna usteko, armariotik ateatzeko kontuatzeko dantzan egin dezakegula
ezer jakin gabe, gutxi jakinik ere, hori bai, gero eta gehiago jakitean, gero eta gehiago disfrutatzen dugun musikarekin. Dantza plazan hori ikusten da, ez? Gutxi jakinik, oso gutxikin, ja hor zaude pres musika disfrutatzeko eta dantzatzeko. Bertsolaritza eta rapa eskutik helduta taularatu ziren, Odei Barroso eta Iñaki Binaspreren eskutik. Gaur egingo duguna izango da pixka bat hip-hop improvisatu edo rap improvisatu emanaldi bat. Eta, bueno, bertso hop edo bersotik egia da hitzaren jolasa nahiko hurbil dagoela eta guk ere dakigun hori baliatzen dugula hau egiteko. Disiplina guztiek daukatela besteengandik ikasteko eta besteengandik antzekotasunak, ez? Antzerkiarekin antzekoa da bertsolaritza, paper batean sartzen zara, beste paperetik kantatzen eta batzutan inkluso itxura jartzen saiatzen zara. Nik uste dut nahasketa genero guztietan ematen dela. Jarraian iritzi zen Uluka taldearen txanda. Guretzako goza bat izan da gaur gure kantutxoak jentearekin konpartitu ahal izatea, jente ezagun asko etorri delako, baita jente ezaguna, guk uste baino jende gehiago etorri da, eta bai gure amamak, aur txiki-txikitxoak, eta bueno, guri gustatzen zaigun publiko hori ukidugu, ez? Adinez guztietakoa eta oso gustora egon gara. Guretzako bada kantu gintan eta transmisioa garri adierazten duen gauza bat. Ez azkenean gure kasu pertsonala eta ziurrena bat baino gehiagorena etxean jaso dugu kantagintza, belaunaldi, horri eskerrak pila bat historia ezagutzen ditugu eta emakumeengandik jaso dugu bereziki gure kasuan ezagutza guzti hori, orduan guzti hori elkar banatzea plazer handi bada eta zer esanik ez, Jalgi bezalako kulturaren plaza biltari batean emakumeen presentzia egotea ez bakarrik fisikoki, baizik eta ideologikoki ere bai, gero eta sortzaile gehiago gaudelako oholtza gainean emakumeen ahotsa eta hortza eta irribarrea irakusten, eta hori ederra delako egun hauetan ere ikustea. Igo Nolaguenaga bere aldetik, istorio musikatu bat kontatzeko asmoarekin igo zen oholtzara. Izan da istoriotxo musikatu bat, zeinean saiatu nahi zen, Jalgiren helburuak nahazten, ez? Alde batetik euskal kultura, euskal koplak erabili ditut, zenbait abestitan, eta gero bestetik sormena, ez? Luper batekin, abestiak sortzen zoazen einean historio bat kontatu, historia ere neuk sortuta izan da, transmisio hori apur bat komertzializatuta daukagula, ez? Eta horrelako ekimenak oso ondo datorki diola bai euskal kulturali eta sormenari, hori bultzatzeko. Zurini Hidalgo eta Fran Urias ere igo ziren eszenatokira, Esian taldearen abestien bertsio akustikoak jotzeko. Bertsioak die gehiago zuzenien jotzen juguna, ze hemen jotzen juguna bestia die, nolabait ere jaio zien moduan, ez? Piskat biluzik edo, ezta? Bai, jo. Gitarra batekin, ahots pare batekin eta aurrera. Euskal musikak badaka, euskal musika ikusten da plazetan, talde berriak etortzen die, ezain berriak hor gaude, euskaraz abesten diaunak, eta nik uste leku bat badagola. Nik uste euskaraz, Euskal Herrien behintzat euskaraz egitean horrek lagunduta dena egiten dena. Halako egun batek emateguela aukera, ez bakarrik musikari bezala, baizik eta beste kulturarloko beste eragileok norbanako, ez, ezagutarazteko, sortzaileak, idazleak, bertsolariak, ez, eta ez dakit, nik uste hau lehenengo gula dela, aurretik egin izan dira beste gauza batzuk, aiaraldeko beste toki batzutan, baina gaur berez da egun potoloa, eta nik uste delako egunek laguntze dutela, ez, modu batera edo bestela, kultura hori plazara ateratzea, eta bai, hori da, emate dola bultzada bat, ezagutaraztera eramate dola. Berritzarrak, Peiremans edota Katamalo bezalako taldeen abestiak jo zituen Gorka Orbizuk. Kantuak ere kasuan gehienak etxean sortzen dira akustika batekin, gerora talderako jauzi egite dute, eta hau da pixkat etxera bueltatzea, eta ez dakit, formato biluzi horretan, jendearen gana eramatea, eta polita izango da, pentsatzen dut. Ni beti pentsatu izan dut, sorkuntza dela zerbait individuala, baina egia da, askotan sortzaileak gaudela sortzen eta hor bidean askotan inuko osnarketarik egin gabe, eta badaudela segurazki kezka batzuk eta behar batzuk komunean dauzkagunak, eta
behar bada egia da inertziak edo gure aeroak onaino ekarri gaituela, baina nik uste olako erreakzio moduko bat behar dela, ez? Batez ere belaunaldi gazteentzako olako bertako referenteak eta eztegatik ez hizkuntzaren aferare hor dago, eta uste dut hori ere transmititzea edo ikustea olako adibideak eta posible dela, ez? Eta, oain arte gure eszena izan den moduan aberatsa eta anitza, horrek ere oihartzuna izan dezala, batez ere, kezka nagusia izan liteke, hori, ez? Belaunaldi berriak, ez? Anari eta Agustin Alkat musikarien eta Garilak 26 erromeriaren emanaldiekin amaitu zen eguna eta horren bestez Jalgiren lehen edizioa. Guretzat beharra da ez geha asko dortzen inguru honta eta gaina olako aitzeki batekin etortzien, guztua. Eta garrantzitsu dela, talde berrixek euskeraz kantatzie, eta beti otie bat emate euskeraz kantatzie, ez bat emat, baizik gexenak euskeraz kantatzie, eta hortik bateak oiet, igual definitzen dut tren bat bezala eta trena jun berdu, eta norbea, guri bajatzieko tokako zaku eta beste bat isokoa, baina trena junin berdu. Horren gaininean berda, hori zaikin berda, guk euskerazen genuen beste batzuk itezebelako, nik oso argi daket, nik adibidez etxetik ez nu jaso nire etxin etzan musikaik etzuten, nire inoketzin musikaik erakutsi, o kantuik erakutsi, nire amak ez daki euskera, nire ez da izen etxe bat, bako etxin Benito Lertxundi etzen gugana, o Mikel Aboa, nik geon neuke deskubribet, ez da. Natural, beste hizkuntza batzutan natural pasatzen bezala, hemen ez da natural pasako, nik uste hemen beti, gainen hon berdala pixket eta zaikin berdala eta hortik esaten. Egia da gu musikari gisa, falta motatzen ditugula pixka bat guneak, gure lanak aurkezteko, eta beraz ekimen egoki esker albidetzen du pixka bat sortzaileei lekua ematea eta horien lana aurkezteko eta transmisioari buruz zer esan, nik ere aitaren gandik ukan dut kantu gintzarako gogoa eta nahikeria, nahiz eta bera bertsolaria zen, kantuak ere idazten zituen, eta beraz uste dut transmisioa zer den ere dakidan eta bide horretatik segitzen dut eta espero dut gero ondokoek ere segituko dutela guri esker ere bai bat.